bigarren puntuan eta aurreko gairik nagusienak eta udalak hartzen dituen erabakirik nagusienetako bat aurrekontuena da. Sestoko udalean urte guztietan arrazoi ezberdinengatik aurrekontuak urte naturalaren hirugarren laugarren hilabetean onartzen ziren eta aurten erabakita urtea hasi aurretik aurrekontuak onartzea ditzakea helburua. Orduan puntu horretan aurrekontuekin batea beti plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartzen dira. Hortik aurrea baita aurrekontuak osatzeko horri gehitu zaizkio Jaurlaritzako zerbitzu juridikoek autotutako hainbat zuzenketa eta gero baita ere barne kontrolerako araudia. Erabakirik nagusiena aurrekontuena da, aurrekontuei lotuta aipatu dituten aldagai sartzen dira. Aurtengo aurrekontuek izan dute berrikuntza bat eta izan da aurrekontu parte hartzaileena. Beti pentsatu izan dugu eta ariketa hau herri batzutan egin da. Zestuan ere inoiz beste erabatea ezagutzen egin da bezala, baina egin zen saiakera batzuk, baina pentsatzen genuen bizkat herritarrak loturatzeko eta herritarrak ere eta Sestoko herritarren eskariak zentzugean ikusteko ariketa oso interesgarria izango ditzakela eta orduan dakizuen bezala aurrekontu parte hartzaileen ariketa bat egitea erabaki izan bere garaian eta orduan egia esan aurten asti gehiagirik ere ez duki eta nahiko denbora justuan lankarga handia suposatu izan du batetik presupuestoak eskatu, eskaria jaso, eskari dena protesatu baina aste honetan bertan itxi da 50.000 euroko partida bat geratu zen aurrekontu parte hartzaileetara eta aldortatik entzat nik uste ariketa oso baikorra izan dela eta ariketa horrek bere emaitza utzi du eta usteko aurrera begira autongoa ikusita niko gorputzaldunakin beditu geha eta aurrera begira ere denbora behiokin eta beste margen batzukin ere bideotatik jarraitzea dintzen dukien interesgarritzat ikusten dugu. Horrekin lotuta aurrekontuak labur aurkeztuko ditut. Termino absolutotan ekonomikoki aurrekontuak 5.682.996 eurotakoak izango dira, oiko aurrekontuak. Hor askotan aurreko aurrekontuen terminoekin da alderatzeko joera izan hori da, aurrekoekin izan behar dugu, agizue aurreko egaldian inbertsio mila bat intzalak, azpiegituraren berritzearekin eta orduan aurreko aurrekontuak igual ez dira alderatzeko ere egokiak, baina hortik alderaketa batzuk egiten hasita batetik gastu sozionaria dagokionez eguneko 3,7ko hazkunde bat dago 2020 begira eta kultura gastuei dagokionez ere beste eguneko 4,6ko igoera. Aipatu aurrekontuak azkenean aurrekontuak dira eta aurreko urteetan aurrekontuak onartzen zirenean batez ere sarrerei dagokionez informazio definitiboa bat egoten zen, nagusiki fondo foralaren sarrera hori, oin estimazioa daukagu, nahiko estimazio fidagarria da, eta aurrekontuak egiteko orduan sarrerak ere apur bat era zegoegia da, konserbatzailean aurre ikusi dira. Ziurrenik hilabete barruia sarrera nagusien kuantifikazioa jakingo dugu eta pentsatzen dugu gauzak ondo aurre ikusita baino ere sarrera zertxo baite ondioak izatea posible izango da. Batez ere jenez, fondo forala egin buruz. Orduan, labur aurkeztuko atalez atal, pixkate sarrerekin hasita zuzeneko zerrekin eragitarrutetan 1.999.000 euroko sarrerak aurre ikusten dira, zeharkako zerrekin aurre 60.000koa aurre ikusita, tasa eta bestelako sarrerekin 1.222.000 euro,
eta gero transferentzia arrunti dagokienez eta hor nagusiki aurreikuspena finantziazio municipalerako fondo foralanarena da, eta hori 2 milioi eta 7 milioi euroko aurreikuspena dago, hori azkenean aldundiak osasuntzaileak Gipuzkoako udal guztiei bidaltzen dien dokumento batean aurreikuspen hori ematen zitzaion osestuai, eta rekaudazioaren gorabeherak ikustea ematen du, aurreikuspen hori igual gorosiotik ere etorri daiteke izan dut lehen esan ditena. Orduan, transferentzia arruntetan 3.128.000 euroko, 3.128.000 euroko aurreikuspena sarrera espero da. Eta, gero azkenean, ondare sarrerak, ondaretan euroko kopuru simboliko bat, azkenean da, errentetatik eta hola gazotzen dirua dira, momentu enten hori ez da sinolako errentari, bere gaian koidatu eta garnaz ala bestia, dutu naga. Sarrerekin jarraituz, kapital eragitekin berdina da, inbertsioaren besteren atzetik, udalak ez du espero 2008an egingo ondarerik saltzerik, besteren atzerik eta sarrererik aurre ikusten. Eta gero, kapital transferentziei dagokienez, 73.000 euroko sarrera espero da. Sarrera beti ere, ingo dian obra ezberdina biala, hiriguneko da, beste gara hori laguntza batzu daude, hori ikusita, eta laguntza hori aurre ikuspena, 73.000 eurokoa da, aurre ikuspena da. Eta gero, azkenean, finantzaktiboen aldaketan eta pasioen aldaketan ere, gerakin bat, momendikan likidazio orokorra utxora bera, otsailean edo ingo genuke, 2019koa, eta likidazio orokor hori egin arte, gerakin errararen deli ez dugu jakingo, baina eta guztizia hasierako horrementu konartzeko orduan, gerakina ezin da sartu. Horrekontuen, eta horreik dago zeron, eta gero maileguei dago gironean ere, mailegu pasioen zerekan ere, sarrera ikan ere ez dauko gutu, hori ez zeron horretik dago. Sarrerekin hor dago, 5.692.996 euro, eta gero, gastuei dagokien ez berriz, eta eraik eta arruntekin hasita, aurre ikuspena egoera personal gastuen eguneko batekoa aplikatzen da, ez dut esan eguneko bateko aplikatzeekin eguneko bateko soldata egoera egin lotuta honek, beste gabe egin da, personal gastuen kopuru absolutu eguneko batean ego. Soldata egoeraren puntu hori hori dituzuko edo, zuek udalek ere ezpidea jasen dituela nahi gainean, eta gero, posibilitatu ginen negoziatu izaten da, baina, kopuru absolutu eguneko bateko egoera sartu dugu. Gero, zerbitzu eta ondasun arruntei dagokienez, hor milioia lareun eta eurotako gastu arruntak aurre ikusten dira, eskenean udalak 2008an materialetan gastatuko duguna, argindaretan gastatuko duguna, udalaren zerbitzu ezberdinak martxan jartzak suposatzen dituen gastuak gehien bat, eta hori ipatu zuten kopurua aurre ikusi da. Gero bestia, finantze pasioen interesei dagokienena, azkenean maileguak, indarrean dazko maileguen interesei dagokienen kopurua hori. Interes pasiboak esan eta hor 3.227 euro aurre ikusten dira. Eta gero, transferentzia arruntetan, hor laguntzak dira, gastu nagusienak izango dianak, batez ere beste erakunde egindakoak, eta eman komunien egiten zailo, eta hor, transferentzia arruntetan, milioi bat, 329.000 eurotako kopurua aurre ikusi da. Kapitalera egitei dagokienez, inbertsio errealetan, eta azkenean da, esaten behar bezala, inbertsioetarako 2008-rako udalak edukiko duen diru kopuru absolutua 796.000 izango da. Aurre ikuspena da, eta hori utsailak kopuru definitibo bat izango genuke, eta hori zerrendatuta dago,
azkenean diruko horretan zer egitasun horren, pixkat zuekin oposizioarekin izandako bileetan hor proposamen batzuk jaso dira eta sartu dira, zerrendatu dago, eta ez dute zerrenda irakurriko, zerrendatik guzia dago, baina zerrendatu daukagu. Eta gero, kapital transferentzi dagoki ginez, gaur nagusiki bidea, bat konsortzioaren ordaintzaileen kuota, konsortzioari kuota bat ordaintzaileo, altako uraren banaketa, altako banaketa konsortzioaren esku dagoelako, eta gero beste 5.000 eurotako dirukuru bat, egoitzari sartzen zailo bere garaian, Espanago 2003an, obra batzun ondorioz, egoitzak egindako hitzarmen baten bidez, urtero, gastu horiek amortizatzeko, hau da, 5.000 euroko laguntza hori ikusi zulako, laguntza hori urtean amaitzen dela, eta azkenean transferentziak bitzen ditzake. Eta gero bestia da, azkenean finantza aktibo eta pasiboen aldaketea dago gilonez, nagusiki gastua 55.000 euroko aurreikuspena eta hori da maileguengatik udalak 2008an intzuliko duen diru kopurua. Beste mailegurik ateratzea ere ez da aurreikusten eta azkenean nahi gara lehendik indarrean gaskagun mailegu historiko horien kopurua itzultzen. Ustez duen bezala, kopurua oso bajua da, eta kopuru horrek udalak nezu apetzen mailegu ez dira eragitu duten erabaikoren eragiten dira. Eta orduan, deno esan dagoa, sarreretan ere, termino absolututan, egizela 5.600 eta 2.000 eurotako izan. Orduan, laburra bizkat, 2008ko aurrekontuen aurkezpena atalez atal, lagur bilduta, hau izango da. Orduan, beste azalpen zehatza horretan sartu horretik, proposizio den omanio gehitza. Noli guztizuen, zer nago bazuen. Gaurko hori gatik dute. Hasi horretik gauzatxea. Imaginatu bezazuen, gaurko konbukatu izan bagenu, ogasun batzordea eta egun berean osoko ditutu. Osoa jarriko zinetiken, eta hori zegin zuen. Aurrekontu dagokionez, abstentziora joango gara. Legealdi hasieran izan genuen bezala, oposizio zorrotza, arduratsua, eraikitzailea eta alternatiboa egingo dugu. Horretan gabiltz eta aurrekontuak tarteko egin ditugu hainbat proposamen. Giro egokian eta elkarri entzunaz. Positiboki jotzen dugu zuen jarrera. Proposamen dexente aintzat hartu dira eta beste batzuk aztertzeko borondatea agertu duzuen. Horregatik ikusi nahi dugu 2020 urtea nola doan eta hainbat lan proiektu eta iniziatibak zer bilakaera duten. Hor izango gara laguntzeko prest, baina akuilu lanak egiten egin. Bide batez, aprobetxatu nahi dugu udal gobernua nola ikusten dugun aipatzen. Orokorrean, programarik gabe, proiekturik gabe ikusten zaituztegu. Hainbat puntutan improvisatzen. Adibidez, Elizondo zinema deskartatuta, orain korreoz aztertu beharra, gero auskalo, ideia garbirik gabe. Herritarrei, kea saldu izan dizuen, gaur gaurkoz, ze egin daiteke zaila izan arren, esaterako arteagako soteramenduarekin. Gizarte zerbitzuak lanez gainezka daude, eta ez dakigu nola zuzenduko duzuen gaiago. Alkatea, niko bakarrik ikusten dugu, gaur ez, hemen dara gaude, baina egunerokotasunak jaten duela aitortu izan du, eta honek adierazten digu lehen osoko bilkuran aipatu genuen liberazio kontutan arrazoi genuen. Guzti hau izan da, orain arte bezala, gurekin konta ezakezue herri eta auzoen mesaletan lan egiteko. Oposizioan gaude bai, baina lankidetzarako prest. Programa zehatza eta egingarria aurkeztu genuen eta saiatuko gara emeki aurrera eramateko. Pixkat. Abstentzioa argumentatzeko bai, pixkat
replika eginez, hasierakoa. Harrigarria pixkat gaur, ez dakit, ogasun batzordea gaur izan dela eta pleno egon berdina, hori aspalditik, hori ikusitazion puntua da. Eta harrigarria azkenean hor, esan edet, udalak dituen organo ofizialetatik aparte araman bat izan dugu, eta aste honetan bertan dituen, aste lehenian bertan, aurreko hastean, zuek egindako proposamen horien erantzunak bidaltzeko guk bilera bat, bitariko bilera bat egitu proposamen mahai gainean jarri ginduen, eta ikusi ginduen, agendak, bai garriko itzebeak esan da, agenda arrazoak zeudela tarteko, eta besteik gabe, konpromiso bat hartu genuen guk erantzunilek idatziz pasatzekoarena. Idatziz erantzunilek pasatzean, astelenean goizeko 8:00. Orduan, nahikoa margen bazeon, ogasun batzordea osatu baino lehenengo ere, proposamenak ixteko. Gero, pixkat proposamen guzti horietan, garrikotzea aitortu bezala, banaka erantzun zaizkizue, batzuk gaina hartu jaso egin dira, eta beste batzuk, adierazi zaizue argi eta garbi, ze arrazoiengatik gure ustez behintzat itzian onartzea posible. Beste hor zeuden, arrazoi teknikoak, nagusiki, eta beste egin badagoz azien baita ere, beste interbentzio batzuk nola espero zian, zentzurikan ez zeukatenak. Maila batian guk, egin genuen aurreko horreneko bilera mintzat, zuek ere horiek ulertutzat eman zituzuela, ulertu genuen, ala ikusi genuen mintzat. Sortzen duelako, guk emandako azalpenei etzi jozuelako, replikarik egin, orduan, birutzezat, ez duela inongo indarrekan esatiak, gaur ogasun batzordea eta pleno egun berdinean egitea etxazuela guztau. Linik bakau, ez dut ulertzen. Azkenean, aurrekontuen inguruko negoziazioa beste bideo batetik joan dalako eta bideo hori gaina elkarrekin hitzartuta eman deulako aurrea. Hori da bat, gero bestia baita ere eta politikan ikuste kontutan hartu behar da legaldia, ez dela 6 hilabete. Hemen gobernu aldaketa bat egon zen. Eta gobernu aldaketa bat egoten lanean erentzi bat jasotzen da. 6 hilabete pasata gero hori leporatzeen bai gauzak ez du zentzuri. Zer guk hemen jaso dugu erentzia bat. Eta ni ez nahiz hasiko erentzia hori definitzen, baina erentzia horrek ere gobernu aldaketa eta dinamika berri bat erabat baldintzatzen duela politikan jakin beharrik ez dago. Orduan, hori hemendik para bat urtea, hemen argudiatuko baliz, igual, eztabaidagarria izango litzake, baina, hilabete pasarenean, nik ez dut inolako zentzurik ikusten argumentu hortan, badakit oposizioan gozadutzuk esan izan bat izaten dira da, ustet gaur astenitzeko ere argumentu zehatzik, aurrekontuekin lotutako argumenturik ere ez dezuela adirazi, eta iritzezak gehiagoela, estrategia politiko bat, aurrekontuei eskoa ezatea igual fuertegi bezala egiten zaizue, eta astentzioa jotzen zen, hori da, nire interpretazioa, porque aurrekontu hau ezetza esateko argumenturik, aurrekontuekin lotutako argumenturik ez dezue plazaratu, hori biztakua da. Eta gero bestia, programarik beza, kulturak bestia lehen esan detena. Guk 6 hilabetea eramatzagu, eta egila da lehendik kultur, areto edo azpiegituren inguruan hasitako interbentzioen bat baleo, guk igual jarraiko egingo duke, baina azkenean zerotik. Zerotik hasten gehanean, inberdia lehenbizi, daiz guk programan gauza batzuk jarri, aztertzen hasi. Eta, klaro, askotan politikan, eoskortasun ati bagarrik esaten den gauza egitea junoi guk egin dugu gauza izan da, azterketa bat egin dugu, ikusi dugu, azterketa teknikoa izan da, azterketa ekonomikoa izan da, eta beste gabe gauza batzuk egin ditu deskartatu. Eta oin, haigea, azkenean, deskartatzeko argumentua ikusi ditugu mahai gainean, eta beste argumentu batzu dauzkagu, beste kokapen batzu dauzkagu, eta uste, haigela egin behar duguna egiten. Eta hori dena egin dugu 6 hilabetean. Orduan, irutzezak, mahai gainean jarriaken argumentuak, ez da giro gokien eta elkarri entzunaz, proposamen desente aintzat hartu dira. Horregatik ikusi nahi dugu 2008 urtean nola joan nahi badan proiektuta. Eta eukide zuten jarrera positibo izan da, eta eukide elkartukia izan da 2008an, hainbat gauza, guretzako importantia diara. Nire bitetik bali segurazki, onartzeko aurrekontu izan dut dugu gutien, baina abstentzioa modu, nik izango nik kritika pixka bat ziren, modu bekorrian, harreman arrola jundian, nola elkarrean proposamenak dutzatu ditugun eta onartu dian, hola, abstenitzia arrazoituta, zatez, ez da dramatikoa. Ni guztu arantxeo, eta lehen alaitortu dit, eta publiko dela,
ikusi nahi dio, bide berdinetik guazen, hainbat gauza guretzako importantiak diana, bere bilakaera izaten duen, espero duguna, eta honen arabera, seguro, gauza guretzako dira. Guztik, zantzio gomen. Bai, baina nire egitziz lehen esan daitena, ez da, errespetagarria da, eta oposizio sortzaren eta hori zilegi da, eta nik uste dut oposizioa gaina eskubide guztia daukala, bere estrategia diseinatzeko, baina ez dakit, maila batean pixkat diskursoa entzun da eta argumentuak entzun da, ez dakit, abstentzioari nik, eta eskubide guztia, eukita jakina azten hitzeko, baina dutzen zat, abstentzioa gehiago dela aurrekontuekin lotuta baino gehiago dagoela, estrategia politiko jakin bati lotuta, eta nire egitziz da, EH Bildurekin batea aurrekontuak onartziak sortzen dizuen, ez dakit, nik horri gehiago ematen dio tankera, ez da haukasua bakarrik ze, aurreko plenoan ere, gauza batzuken ohartu ginean, Katalunian inguruko testuak azpeitin eta Sumean testu berdina Eusko Alderdi Jeltzaleak onartu egin zuen, eta hemen onartu da, eta eskubide guztia, gazu, henik hori Eusko Bakarrikan, nahi jarri nahi nuke, eta orduan, baina... Ez bai, baina esan nahi, aurrekontuak behin onartzen dira, eta gau onartzen dira, aurrekontuak ez dira berriz onartuko, horretik esaten, behin onartzen dira, baina, eskubide guztia da, baina modu egitzen duenean, gauz asko aitortuaz, eta hori ikusi nahi dugu, baina, usten dut. Ez da oso zenean, ez da gutxi. Ez da Cristina zerbait esateko. Orduan bosketa pasako gara. 2008ko aurrekontuak, plantilla organikoa lanpostu zerrenda, eta aurrekontuak gauzatzeko araubidea eta barrankontroleko araubidea onartzearen alde. Aurka, abstentzioak. Gehiengoz, 2008ko aurrekontuak onartutzat ematen dira. Hirugarren puntua pasako gara. Hirugarren puntuan, 2008ko ordenantzia fiskalei dagokileen alegazio batean puntua dago. Badakizue, ordenantzia fiskalak onartu genituen bere garaian, eta gero urte bat egoten da jende horrean jarri, eta hori pasatako alegazio bizkalino da, automatikokia indarrean sartzen dira, eta alegazioaren bat baleo, alegazio hori estimatu eta gertatu da. Alegazio bat egon da, eta hain zuzen alegazioa da etxebizitza edo ondare egizini dagokien herentzia bidezko besteretze bat ematen gakuan, badizue hor etxebizitza utzi dugitzagatik udalak errekarga bat daukala izendatu guk ordenantza fiskal horietan automatikoki lehen momentutik errekarga aplikazioaren aldeko tasa indarrean sartzea proposatzen zen, eta alegazio honetan esaten dana da besteretze hori herentzia bidez jasotzen danean, esan nahi guztiekin, etxebizitza batik herentzia jasotzen bat imadet, hor azkenean oso izan daitekeelako, denbora gutxian, edo margen oso estuan aurre ikusi ezin izan gauza bat, horrek tramitazio bat eskatzen duela eta bat, eta orduan, alegazio honetan eskatzen da, 2 urteko epe bat ematea errekarga hori aplikatu gabe. Eta justifikatu hau esaten dena, guk planteatzen duguna da, agian 2 urte, luze xamarra da, errekargarik ez aplikatzeko, irutzen zaigulako, urte betean badagoela nahikoa margen, herentzia batek ondorio estatzen dituen tramitiak gauzatzeko, eta orduan planteatzen duguna da 2 urteko margena eman ordez urte betekoa ematia. Kasu hauetan, etxe bizitza edo egiezin bat eskuratzen duen personak, urte bete ipuluke eta urte bete hortan utxik dukita etxe bizitza, rekargarek eritzaioke aplikatuko. Argumentu hori dagoen, alegazioa egin handi batean argumentazioa onartzia proposatzen dugu, bakarrik, 2
bi urteko epia proposatzen horretan, uste du, bete arazo izuko. Orduan hori izango litzateke proposamena. Orduan uste dut, osatu inberda, orduan uste dut. Proposamena onartzearen alde. Bueno, aurrun urriko plenuan onartu zian ordenantza fiskalei, alegazio hau aldaketa zentzuntan aurratzea onartzen da. Eta, gero, laugarren puntua pasata, laugarren puntua, igual, Rubenek kudeatu du eta, Rubenek Bai, aluko eskola lokala, karo gutxi gelibria eskola bere jein dago ondoren, eta geure eskakintasunean edo, hasi ginen ja, arrutuak eskaerakin eta bat nola kudeatu, eta nun etero ginen, horiek berez izen dauta dazkala eskuntzak, eskuntzarako zeak izela. Bere unian guk han eskola iriki alizateko, udalak zeritzeu, nahiz da jabetza udalanaren izan, zeritzeu eskuntzak. Eta guain, inberda, berezkuratu. Eta, beharieke, ez oso klaru, porque jende hiru lau personal desberdinak ibili bertzan dut nola egin, eta danak aitortzen bai zerbait egin berkoa, baina inorketzen, azkenean bate bai izan zian. Tramite horretu da eskaera bat, osoko bilkuran onartutako erabakiakin, ja eskaera egin, eta behaiek tramiteko zelaiak guri berez itzultzia. Hala, tramitazio hori hasiera emateko bat, berdeula. Baina ez zio, gero, derrigortasun bat eskuntzak erabiltzeko ez, ja hori tenduaren? Hori da, baina ekoia bat, hori eskumena, hori bat, tramitazio hasiera emateko bat, egin berdeu eskaera oso bilkuran. Osea, onartuta. Hauxe eskatzia, zer hori. Tramite da, boskatu inberda, bertzatzen dut. Tramite hori ikaren alde, hau batez, eskuntza saleri, eskari egingo saioa, eta espero da epe jakin batean erantzuna izatea, beste gabe, txuko hartzeko erantzuna izango da. Eta, azken puntua erreguta dena da, ez dakit logi, banerarik, edo ez da inolko badaukan. Amaitu zaten badauko plenua, konton plenua, ez dakit beti izan nahi dena, urtean nahi dena dut, eta urtean ondo bukatu, eta